agneau, 8,78 € le kilo. Asuria merke eta Zelanda berritik etorria, una zer salatu duten goizuntan helbeko 30 bat laborarik, Azparneko Intermarché supermerkatuan ekintza burutuz, saltegiko arduradunak abisatu gabe, hainbat bildotx azpiki sailetatik kendu dituzte. Hemen Azparnen gira, bada anitz laborariak hemen, sustut ardiekin ari direna lanean. Hemen berian badira aski asuri paskoko jateko, ez da normala. Laborariek bildotx azpikia 22 eurotan kiloa saldu behar dutelarik, Zelanda berriakoa 8 eurotan agertzen da, saltegiko zuzendariak dio promozio hau ez duela berak erabaki. Intermarcheko elkarteak erosten du, ez gira akort banan, ze egin behar da, guk ez du gauzanik egiten ahal olako gauzekin. Ni laborari semian izbala, beraz denako berzen dute. Ez eman gionetan, hortik, ados bazizi hemen ez atxitzia. Gaurko egunean den problema duk, arraktekariek duk, denak guek bizkarrik izan zen. Laborariek bildotx azpikiak tablo du soir elkarteari banatu dizkiote eta bat atxiki Parisera igortzeko. On va envoyer ça à notre cher ministre. Avec une note explicative. Et Donc, il aura bon appétit, bien sûr. Et en espérant qu'il nous réponde. Ekintza ondoren sindikatuko bozeramaileak Intermarcheko nagusi batekin mintzatzea lortu dute, ondoko egunetan ez litaike gehiago Zelanda berriko asuria aurkitu behar Azparneko saltegian.